Haupa, ongi etorri, bertze saio batera, hemen Xaloa Telebistara. Bueno, gaur inbar duguna da gauza azkar bat. Oilaskoa labian, patata eta tipul batzukin, eta nola gero denbora zanen dugu, ensaladatxo bat. Bueno, deus ere, erran bezala, hementxe badugu, gaurengo dugu oilasko izterrekin. Oilasko osoa baldin badugu, despiezatu. Azkenean, bertzegun batean egiten aldugu. Nik ere nahi aditua, baina bueno, más o menos izterrak, petxugak, egalak, eta bertzia saldako, ez? Bedo bertzala izkorakin dena zatitu alden moduen, eta listo, ere ongi gelditzen da. Hemen badugu, baserriko izterrak, erranda gute, ez pensatu hori delako dela baserrikoa. Honitzetan hori da, maten diotelako edo bai kolorantia, edo bai hartua, eta hortaz galdetu harakinari eta errango datzu. Hoixen, ordu ningo dugu sagardoakin, labian. Hau da, arrezeta bat, ez baduzu denbora unitzik eta uzten duzu dena pres, bandejan, sartzen duzu labera eta baduzu ordu bat edo libre. Hoixen, sagardoak usten duzen bezala, bada hemen bi modutan, ez? Bai tapa roska honekin edo bai kortxoakin. Ardua bezala, ez? Dago gaur egun gero eta gehiago plastikozko tapa. Tortzen dire saltzaileak, ez? Terten datzute, aixo be plastikozko tapakin, ez? Ez dela txarra paratzen, batzutan egia da kortxoakin kontaktuan edo kortxoa zartzen bada, pikatzen aldela. Ez gaude ohituek, ni hobe edo okerrago ez dakit zer den, baina bueno, biek hartutugu eta a ber baden diferentzia. Orduen, erran bezala da baserrikoa, baina negu zen zait ere, bai supermerkatukitik edo harakinetik hartutako haragie, matea garbiketa bat. Maten du heldu dela garbi eta, baina ez dakigu ze prozesu zan duen haragiek, eta por si acaso benpin ur bat, ere etzaio gaizkitonko. Está bueno, más o menos. Venga. Ongi, orden. Dugu gure etxeko bandeja. Eta hasiko gara tipulakin. Nik egiten dut paratu tipul kapa bat azpian, gero patatak, eta gero gainean oilaskoa, erepatuko digu baratxuria, eta limon pixke bat. Tipula zertaz behitien? Tipulak askatzen du ura, ez, azkenean. Eta ez badiogu botatzen bai sagardorik edo tardatzen badugu pixke botatzen, ez erretzeko sobera. Tipula erran gainon bertzean bezala, da bastante eskertue, erretzen bada pixket ere, ez da hainbertzen abaitzen edo remontatzen du. Ez da platera galtzen normalian, bada sobera erretzen. Eta hoixen, nire ustez, bandeja hontako 3 tipul nahikoa eta igual, sobera, A ber, usten bezala, tipulak zuritzeko garaian, ez, diot bi korte bat alde batean eta bertzean, eta gero, batzutan, ez, hau da azalatik japasten da xurira, eta ez du maten gaizki dagonik. Nire gustatzen zait urrengo kapa ere kentzia, beti alde batetik da finago, eta plater batean gelditzea, ez, azal puska gogor bat, ez, zintain baldin bada ere, nahiago kendu ongi, ez, utzi nahiko garbi eta ez arriesgatu. Orduan, batetik, bertzetik batzuk kostatzen da gehiago, hoi azkenean, dena bezala, baina bai hoi. Duda baldin badago, kentzen diot bertze kapa bat edo ez, ni kenduko nioke. Azkenean, aprobetxatu behar dela, pero nahi badugu ongi gelditzea ere, gero gelditzea hor zati gogor bat, ez da komeni. Nire kendu dugu, duda,
por si acaso. Vale. Barazki dendan, ohartzen naiz izaten direla tipul gorriek eta tipul xuriek eskutan duzunek. Ze alde dagoen batata bertzen artean badakizu? Bueno, badire xuriek, ez, normalian dela tipul dultzia, deitzen zaiona, da dultziago, ez? Gero, ja tipul barietate berdinan tartian, batzu gorriago eta bertze batzu xuriago, nik uste dut dela berriago edo zarrago den. Denbora gehiago gaten den tipula, ez, edo gutiago. Pero ere, badugu usteko barietatean barnean ze, badire desberdintasunak, ez, baina barietate iguala baldin bada, normalian da denbora, ze denbora gaten den tipula, uste dut. Bueno, orduan hemen ingotugu rodajak, hola, oinarri guzie tapatzeko. Ingotut, bastante, bueno, ez finak ez lodiek, usten duzue, zentimetro bat edo. Hemen, bueno, baden diferentzia edo. Baldin baduzue gasezko labia, batzen alda bakarrin sua edo azpitik edo goititik, ez? Orduen, azpitik maten zaio, eta nire ustean zait, pixket lodiago iten aldela tipula. Zeba, izatekin indarra bakarri azpitik, eta gasezkoa baute bastante kaina, egiten da tipula azkenean desegiten da, ez? Karamelizatzen da eta desegiten da, eta sagardoa ere evaporatzen da dena, patatak hartzen dute sagardo guztua, eta gelditzen da tal cual, tipula arras gutxi, patatak betiak, eta oilaskoa bere puntuen, ez? Elektrikoekin, normalian, azpitik ez dute nahiko indar. Orduan patzen diogu, bai goititik eta bai azpitik. Ez baduzue, ventiladoriakin iten dutenoke leku guztitara banatzen dutela, ere. Azkenean oilaskoa iten da lehenago, eta ez dio guztien sagardoi evaporatzen edo tipulai karamelizatzen atope. Hemen badugu elektrikoa, orduen ingotu tipula finago, eta gero ikusko dugu nola gelditzen den. Nahi gelditzen bada tipula egosia bezala eta oiniken badela ura edo sagardoa bandejan, gustatzen zait salsa bat itia horrekin, eta hoixen, desberdin, ez? Gustatzen zait gehiago nola gelditzen den gasezkoan. Ez duzu dut sinbarra eta hoixen gelditzen da dena inago bezala, eta denbora gehiago tardatzen da, pero, bueno, erran nuen bezala ni gasezkoa nahiago denetako. Eta ere hobe gelditzen delako, ez da, sin más. Vale. Hemen dugu, mira, justo. Perfecto. Gatza pixko bat. Eta patatak. A ver, patatak igual, zuritu eta hola, xafletan edo patuko dugu, tipulan gainetik, gatza pixko bat eta oilaskoa. A ver, hasiko gara, bueno, programa horiek ez, ikusten duzen bezala receta senzilloekin, eta gero, gango gara pixko bat, eta igoratzen nivela edo egiten gauz arraroago edo diferenteago. Azkenean, gaur egun nola interneten, YouTubeen eta atratzen diren rezetak edo da hoixen. Gauz denetik ez, baina bueno, gehien bat gauz berriak edo gauz desberdinak. Ni saiatuko naiz iten hemengo gauzak eta bueno, gehien bat solasten produktuari buruz ez. Orduan badugu patata hau da, batzen duna, egosteko patata, ez? Egosteko patata, egia da, sobera egosten baduzu, hausten dela bezala, baina ere,
hartzen du sabore gehien. Hortaz, nola bota behar digun sagardoa eta oilaskoak ere askatzen duen bere grasillakin edo, etako gelditzen dire hobe. Eta nola imar dugun labe elektrikoan erran dugun bezala, bai goititik eta bai azpitik, eta seguraski batitu beharko dugun salsa bat iteko, batuko diogu baratxuri buru bat, hortxe berian, eta limoi bat ere. Gero, gure salsai mateko ez bakarri izatea tipulana. Vale. Venga, ba. Erran bezala, patatak ere, nago diogu loditasun bat. Asturiz patatakin. Gelditzen. Eta hoxen, baldin baduzu denbora, sartzen duzu labian rato bat, tipula ere hoxen erran dugun bezala askatzeko bere ura eta ateko presitzen bezala, bota dugun olioakin eta bere urakin, bai oilaskoan grasakin. Eta bertzela, botatzen diozu sagardoa zuzenean eta labera. Azkenean gero nola ere batituko dugun, ez da igual olako diferentzia hondirik, baina bueno, gan probatzen. Eta hoxen, baratxuria batu behar diogun bezala buru bat, batzen handi duzu nahi duzuten, bai sagarra ere ongi gelditzen zaio, zuen eskura. Pero bueno, badun ona edo honek erresa da, hoxen, sartzen duzula labian, eta atentzen zara ordu betez. Bai gasezkoan erran dugun bezala gaten dela evaporatzen sagardoa, igual gambar da bustitzen edo botatzen sagardoa gainetik, noizean behin, pero bueno. Vale, batuko dugu sagardoa, batuko dugu oilaskoa, barkatu, txegatza, alde batetik, eta venga. Ara, koitu dugu pixket hau, ez da hasi zutan. Hortxe, eta azken. Pixkoa gainetik. Eta listo, hemen txezango ginuen. Orain, hartuko dugu labian eta hango gara sagardoa gehitzen. Probestuko dugu hau, tapana, a ber. Eta hemendik ordu batera, hoxen, labia 170, 180 gradutan. Gero gaten gara akusten, a ber, bakotxan labia ez, sobera 180 gradu labe guztietan ez dira igual. Orduen, a ber, nola gaten den gelditzen, ze gustatzen derrepente oilaskoa hoxen tostatzea sobera ez, orduan mantxo gatia tostatzen, eta gaten gara sagardoa gehitzen. Hola xen, botako dugu pixket orain ere, zerretzeko, ze basiko gara ensaladakin, eta gero hango gara bustitzen. Bale, deus ere, batu behar digu baratxuria, nipatzen dut buru osoa pixko bat inola korte bat puntetan, gero atral izateko aiza baratxuri guzia ez. Pixko bat hola puntitak, eta deus, kendo pixka kanpoko kapak, eta barnat. Itxa dibidez, eta gero, hemen dugula, limon bat paratu ere. Buruz beiti. Hola xen, badugu ja labia prekalentatua, orduan, venga, barnat.
Xup. Ia. Bale, oilaskoa badugu labian, orain badugu ez denbora pixko bat, inbar dugu ensalada bat. Ensalada bat, ensalada egitea aldire templada, gauz egosiekin, eskaltzeatuekin, zerealekin, gaur inbar dugu dena gordina. Inbar nun, aliño bat, pixketola berexia, baina hori etzuko du aintzineko, eta erakutsi bartatu etiten gomasioa, ez behi komentatu dugula. Gomasia egiten da sesamoakin, sesamoa eta gatza, ez? Ingo duguna da sesamoa tostatu, gatzai ere kendu ezetasuna, eta gero dena matxakatu molinillo batean, kafe molinillo batean. Honek, hau da arras ona, nutritiboa, baduna gehiena da kalzioa. Azkenean ezurretako eta arras ona da. Nik bai zaporean gatik ez, baina gosaritan tostadetan, gatza beharrean, honek jo badula gatza, erabiltzen dugu. Eta hoxe, nik etxean gehienetan izaten dut. Ongi tortzen da. Orduan, hasiko gara, hoxe, gomasioa egiten. Dugu hemen sartaia, emango diogu sartaia berotzeko, zuokek ez dira arras potentiak. Orduan, batuko dugu behatzien, eta gero bajatuko diogu pixko bat. Inbar dena hazi guztiekin, bertzean solastu ginen bezala da garbitu. Orduan, garbituko dugu, hoi berotzen den biztartean. Venga, garbituko dugu. Garbitu dut olako ladore batekin. Eta hor pixko bat paratu. Azkenean garbitzen da, bai kentzeko bai inpurezak edo, eta bai tostatzerakoan, ezetasunetik pasteko tostatura, ez? Bertzela da izago erretzia. Ez baldin badago ezea, zuzenian iten alda erre tostatu baino. Orduen, bustitzen dugu dena ongi. Bustitzen diogu zerbait. Tostatu erakutsi, pero hau garbitu baino lehen induguna da, neurtu edo, 9 kutsarada badir hemen. Ingo du 9 kutsarada gatzeko batengatik. Erran bezala bai arrozakinta, iten da, neurtu edo kantidadeak hartu idorrian. Zeba orain bakarri busti dugu, pero segura eski goratu dula bere volumena. Orduan hau ja dago pixke berua, barnat. Eta zabaltzen dugu, galtzezetasuna bastante agudo, eta gero haituko dugu txisporroteatzen bezala, orduan bajatuko dugu sua. Hoi da, ahi dela sobera agudo tostatzen. Genen behar du bere denbora, denak bezala. Errangi nuen bezala, batuko dugu platet idor bat hemen jakiteko noiz dugun tostatua, eta hemen txingo dugu. Azkenean, prozesu hau tostatzearena eta gero haustearena da guk asimilatzeko ongi. Bertzela, jaten bat duzu hola aziokek, botatzen duzu jantuzun bezala. Eta prozesu honekin asimilatzen dira. Eta, animatzen bazate probatzera gauz berri eta rarokek, errango nauzue. Zer moduz baten den. Egon gara solasten ere egunoketan acero inoxidableari buruzko bai herramienta, gero badire ere enzimerak, ez? Mira, zen duze txisporroteatzen? Honein bajatuko dugu. Zazpira, zer moduz. Hamar da txisporroteatzen, pero mantxo, bertzela. Aizki, erretzen dela da. Ego dugu bizkesutik. Seira igual. Hoxe, erran bezala, gaur egun ez egin modan edo omen da osasungarriena, acero inoxidablea. Eta niri erakutsi zatatena bai enzimeren dako eta bai katxarren dako ere, da garbitu behar dela
pues bueno, nanasa, teorian da acero inoxidableko birutak, ez? Eta pues, bi metal berdin haien artean ez dire raiatzen. Orduan, erabili beharrean estropajoaren pues, zati berdea edo eta fuerte man horre bai raiatzen du. Material debilago edo bigunago den batek, iten baduzu indarra, raiatzen du fuerteagoko bat. Diamantea bakarriz raiatzen diamanteakin, pues, hau da iguala, ez? Orduan, maten du gauza, sartaiakin eta ibiltzea, baina raiatuko duzu gutxiago nanasakin, pues, estropajoaren zati berdearekin baino. Hori erran haute, eta ni hierteko uste dut ala dela. Probatzen ibili naiz, eta ala da, ala. Bale, pues badugu martxan, gango gara kontrolatzen, ibili behar da pixkat adi honekin. Horretzen zaigu bertzela segidan. Bueno, orain errango zinuten, bueno, ja ez da pegatzen, idortu da, igual dago ja. Zingo dugu prueba. Errango nuke ez, baina, bueno. Zabaltzen da, zagon idorra platera, eta bueltatzen da. Ira zenba gelditzen den. Pues, hiniken falta zaio bastante. Venga. Idortzen dugu berriz platera ongi.